Gabon Women Winter Series emakumeen zesta txapelketa gaur abiatu eta hemendik 2 astera amaituko da hemen Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Duela 2 urte eta iaz bezalaxe 4 bikotek hartuko dute parte, lehendabiziko final aurrekoa gaurkoa izango da, datorren astean bestea eta honenek 15 egun barru finala jokatuko dute. Horrez gain, gaurko osagaien artean buruz buruko partida, lehengo astean ekin zioten, final laurdena jokatu zituzten, final aurrekoetan gaur, Erkiaga eta Barandika izango ditugu, beraz zer ikusia izango duzu gaur hemen Durangon. Ibon Aldazabal, Gabon. Gabon, nio. Lehendabizi, emakumeena, iaz azpitxapeldun gelditu zen bikotea denen ahotan, gaur ikusiko ditugu, hain zuzen ere Elena Barrenetxea eta Arai, eta lehendabiziko partida Maite eta Maialenen aurka iaia prensa aurrekoan denek aho batez esan zuten favoritoak horiek direla. Bai ez, hasiera baten Elena eta Arai favorito ikustotxuaz, oso pilotari kompleto biri, ondo konpenetratute jokatzen da benak, eta Elena be justo asteburu honetan berritxunen nesken txapelketan ikusteko aukeri ukiot, oso ondo maila honien ikusiot eta favoritotzat neupe jotitxuaz. Denak zai egongo ziren ez, txapelketa hau erakuslei handia izan zen iaz, duela 2 urte iritsi da telebista tartean, ikusi egin behar ze aldartetan entortzen diren eta nola kudeatzen duten presioa pilotariek. Hori da ez, oso txapelketa garrantzitsua da eurentzako, urte guztien egoten di honetarako preparetan, eta momentu heltzen da nien, nerbixu epe euren zer ikusi eukitzen dabe, ia zelan kudeatzen daben, eta partida hor bat ikusten dugu. Mutilak banaka ikusiko ditugu, lehengoan hasi ziren, eta Barandikak Urrizteren kontra irabazi eta gero, gaur, Aritz handiaren auka, favorito beti bera izaten da, baina jokatu inbet da partida. Hori da ez, Aritz eskantxan dauen beti da favoritue, baina Barandikak oso kualidade ona daukez banaka jokatzeko, nik usteot gauzak zail jarrikotasela. Agana inburu da mendieraz, Gabon zuri ere. Gabon bikote. Bueno, Elena aipatu du, berritxu aritu direla neskak asteburuan, hemen ariko dira, beste toki batzutan ere bai, izan ere albiste honak ditugu emakumeentzat, zalari emakumeentzat. Hori da Inigo, izan ere emakumezkoen jaialai liga sortu dute, 10 txapelketak osatuko dute liga hau, apustu handia da emakumeen kirolaren alde eginikoa. Lehenbizikoa berritxun jokatu zuten, bigarrena Araba jokatzen ari dira Gasteizen Araba Euskaraz Mastersa, hori jokoan da, eta hirugarrena aipatu duzuen Women Winter Series hau. Gogotsu dira, eurak ere gogoz erakusteko euren balioa zein den plaza ezberdinetan eurek hitza hartzeko, plaza ezberdinetan emakumeen kirola ikusgarritasuna izan dezan, eta nola ez txapelketak urte guztiko bilakaera batean euren errendimentua hobetzen lagun dezan. Gaur lehendabiziko 4 pilotariak ikusiko ditugu, aurkez ditzagun zeintzu diren eta ze aukera ikusten dituzten lehendabiziko langa hau pasatzeko. Ni Elena Barrenetxeana, Durangarrana, aurrelari zena, eta urtengo Winterran Arai jokatuko. Ni Araina, Markinarra, 18 urte daukaz da urten Elenaz jokatzeko. Nitzako nire frontoi da horre bantaia dauketaz, gentio bai nire alde goten da gehienetan. Horako txapelketa jokatzeko nimakoetzin beti irabaztan gatoz. Ez ondo jokatu gendu, nire guztat irabazteko aukera gehunkenak. Eta azkenengo pausu falta izan jakun, eta urten bai lortzagun ondo amaitzi. Maite naiz, Gasteiztarra naiz, aurrelari moduan jokatzen dut. Ni Maialena, Bertsuarrana, 19 urte daukaz eta atzelarxena. Orekatuta dago, baina haie favorito izango dira Elena hemengoa da eta frontoia oso ondo ezagutzen du. Lehenengo helburua da finalera llegatzea, batez be demostratu nola jokatzen dugun. Presioa llebari nire guztot ondi pego gogeixa atza betxapela irabazteko, jabaki ze sentitzen da, ze bizitzen zuen. Gaur ikusi ditugun 2 atzelariak txapeldun izanak dira hemen, Women Winter Seriesean 2ak Erika Mugartegirekin. Aurten Markineko aurrelaria ez du txapelketanetan parte hartzen ikusiko. Gasteizen bai, lehengo ostiralean final aurrekoa galdu egin zuen Romanekin, baina
ez dute hautatu, aurtengo txapelketa honetan parte ardezan. Maite Ortiz de Mendibil kantxan da, bi epaileekin batera, eta ara hor, irrifatxu betiko moduan. Maialen Aldazabal, galde irabazi beti irrifarrea hoan. Bai, ez, bere bai bada beti alai, beti guztura jokatzen eta alaitasun transmititzen da kantxan. Favoritoen txanda izango da une batetik bestera. Bertako pilotaria Elena Barrenetxea lehendabiziko edizioan parte hartu zuen. Iaz koskatxo bat igo eta finalean sartzea lortu. Baina berak eta Araik ezin izan zuten txapela lortu. Aurten elkarrekin bigarren aukera izango dute eta iazko Arantza ateratzeko gogoz etorriak izango dira bata zein bestea. Gaztesiagoak dira Elena eta Arai, 17 ditu aurrelariak, 18 atzelariak eta Maitek eta Maialenek 19. Epaileak Julio Gerrika Etxebarria Xeber eta Goran Bielic. Azteko berak. Armabostera Kiset jokatuko dituzte eta hirugarrena beharrezkoa balitz, bostera litzateke. Joan den astean saiatzen ikusi genituen hemen. Aste honetan ziurazki beste saioren bat edo egingo zuten. Ahalik eta punturik onenean irtzeko gaurko hitzordura. Zemadaz baina ba. Lehendabiziko zeregina pilotak aukeratzea. Zigor Etxebarria antolatzaileak eskura jarriko dizkie. Eta beraiek ipiniko dute lehendabiziko pilota jokoan. Maite Ortiz de Mendibil, Astiztarra, Handetxakoa. 2005 jaioa. Maialen Gerritxoarra, 19 urte, metro eta 68, 63 kilo. Biak ari dira, probatzen, lukete hanka sartu nahi. Barnetxeak bertakoa da, Durango harra. Amazazpi dute, metro eta 67 zentimetro eta 58 kilo. Horek ez dilen guk. Ez? Danak oso bizitzen. Garai Lejardi, Martina Semindarra, 18 urte. Eta Maite Maialeni. biba, Ba, metete. Venga, Entzun diogu. Hauek ez direla lehengoak, biziagoak iruditu zaizkio orain, partida hasteko unea iritsi denean. Hasi da. Hemen Winter Seriesa. Elenak atzeratu. Maialen. Bixoke? Arai? Aire. Venga, hoxe. Elena. Aire Maialen! Venga! Bixoke? Hoizena, Aurrera egin behar. Iritsi da. Elena Barrenetxea eta berriro pilota atzeratu. Eroso defensa lanean orain arte. Maialen. Arairen lehendabiziko pilotaka da. Eskubiz jo behar izan du. Maiteren lehendabizikoa da hoxe. Hoizena. Bizi, tanto. Bai, zaie jarri dugu hor Maitek. Eskuma dotori dauken pelota da Maite, oso ondo domieten dago eskumako postura hori, eta kasu honetan be, bixen bitxartera bota dau, eskerparetien eta Arairi pelota gatxa jarretzen. A mi no me importa. Lehen entzun dugunaren arabera, litekena da pilota motelagoaren bila joatea orain. Bai, Maialen oso defentsako pelotarixe da, esanen bida Araibe bai, defentsan oso ondo manejeten dane pelotarixe dela, baina nik usteat igul pelota bajotxo hau atako da bela, marroiek eta pur bate jokue peloteora jo. Orain gozestu aldatu, entzun dugunaren arabera. Gustora ezpada biltza, gero ere denbora izango dutela aldaketa egiteko.
Maiteren estreñako sakea izango da. Oitu bera ondo. Arai. Maite. Ekimena hartu nahi. Lehen da biziko tantoan ez bezala. Gora egin dio usteko abean. Hala ere, sartu du saskian. Maialen. Elena. Venga, sartu aire. Bixok, aire. Venga. Ahora alde egin dio, ezker hormatik gora. Bigarren tantoa. Maite eta Maialen entzat. Bai, horre dominetan Iban jarri, Maialen atzeratu erain. Eta bat goratu indau eta eskarpadete. Maitek ondo mahastu du azkar hormarekin. Arai. Maialen. Altura handiegia pilotari. Goiko koltsoira alde egin dio, bat eta bi. Elena. Aztertu da joan eta ezin behar bezala. Eraik. Hiru eta bat, ez dut egin zaio. Bai, apur bat horre jauzin da pelotie, denak ez euken errez eta ondo lagatza arairi, baina justo hor, nahiko eskerpatera baretera rimau da eta ezin zen gauz gartu. Maiteren sakea luzeagoa, orain artekoak baino. Errebesez jarri da zabalean, Arai. Maialen. Ondo atzeratutakoa. Maialen. Elena. Esku bizkileta joitxi. Ondo Maialen. Ikusi egin du jokaldia eta begira non ipini duen. Eraman Elenak. Aukera Maitek. Eta jausarta da. Eskubiarekin maztu, baina Erne Arai. Errebesez orain Maite, zuloa bizkarrean du orain Araik eta antxe ipini nahi izan du pilota. Erki Arai. Hirugarren ahalegina Maitek. Hau garbiago aterako da. Eraman Elenak. Eskubiz Maialen. Erki. Arai. Larriak igaro dituzte, baina badirudi lasaitasuna itzuli dela eta aukera orain beraiek izan dezaketela kantoan nagusitzeko. Arai. Maialen. Bien tartean jarritako pilota Maialenek. Tantu gorra, Eta laugarren pilotaka da Elenarena. Horrekin amaitu da tantoa, txaloak, lau pilotarien txat. Ondorik dako lan asaritu nahian. Tanto darra jogatu da Laurepe. Momento batutan horixiko gondi dominatzen, urren gero Marroiepe bai, eta Laurepe oso maila honeko tantu batut. Elena Barrenetxea, berdinketaren bila horiak. Zabaletik, Arai. Gurutzatutakoa. Maialen. Elena. Maite gerrobotatu beharko du. Arazorik gabe. Arai. Ipareta hori, barruan eta tanto. Nabixua pasadia atzelaria, baina berandu zen. Presa harrapatuta ez daukan barruan. Bai, begiratuta Araixlan Maite barruen dagoela.
eta begiranu esan dutza, hormabiko egotatan oie kontuz, eta barruen presoa atrapa gotza. Tanto barra. Arai. Hauxe. Partidako lehen beziko berdinketa. Jokaldia Elena gona. Ausardia jodu pilota saskian sartzera eta ondoren zeinen ederkin erraztu duen dipabeta. Bai, oso ondo, leko aproposien hartu dau, eta egiz esan, kostau oso ondo manejatzen dauen pelotari bat da, esan dut, azte buruen behikusi jot, eta tanto, era horretako tanto asko sartutxu azte buru ustixen, eta egiz esan, konfiziantza ondixi hartutu dugu. Esan, enbida bere, aritzerkia maizuki daue urengon, askotan, eta uste dut horrek bere aritzen jokaldixe izen da ondo erakutzala Elenari. Oso ondo. Aurreneko aldiz, aurretik dira marka joan Elena eta Arai. Puska! Puska, tuya! Eskubiz, maite jauzi eginda. Sartu eta eskubiz, atzeratu Araik, tanto. Lau eta utxeko partiola erdietxe dute eta txaroak orain. Arai behintzat, begira. Argazkirako polita zen irudi hori. Bai, baina pelota saia sartu eta saia jarri gero atzetik. Lehen Erena egin dute horiek. Maren etxeak eta Araik. Elena tokitz txarrean jarri, ondo. Elena. Maialen. Atzelariak jokatu beharko du. Maialen. Defentsa lana egukitzen ari zaio. Azkeneko tanto hauetan, ondo jotxitakoa. 6 eta 3. Bai, eta hori txek suspertzen aziri, jokuan kontrola hartzen, eta tantoek eitzen, tanto amaitzen konfiziantzi hartzen gitxik Elena bai, eta tanto batzuk ikusi otzau. Iru daramatza Elenak, bi Araik. Aire, libre! Oso ondo, Atzeko zulotik, Arai. Bai! Erki. Maialen. Venga, Arai! Aurkariak lindean hartu nahia, baina Zondo! ekimena Araik hartuko du azkeneko pilotaka da horri esker. Elena. Errebotepean, Maialen. Aire, hoy si no. ¡Tapau! Venga, Arai! Barruan ote, bai, suertez. Barruan ezela kanpora joan zitekeen pilota. Baina lagun izan du zoria unionetan. Araik eta 7 eta 3 alde polita lortzen ari dira. Bai, peloteo gehienetan ikuste dugu, Arai eta Elena Maialenen kontra. Maite azken aldixen ez da peloteuen sartzen ibili eta desberdintasun hor dator, nagusitxasun hori xena. 28 pilotakara jo ditu Maialenek eta 12 baino ez Maitek. Alde handia da. Huts, orain Elenak, atzelariak hortxe zegoela esan dio nahi utzi nahi bali mazuen, baina berak sartzea erabaki, ez du armatu. ¿Cuál seguimos con esta? Pilota aldatu nahi zuela zibidien Maitek, baina Maialenek ez esan dio, oraingoz ez ez. Maite Ortiz de Mendibil. Jokaldia azkar eta ondo.
8-4, lehen da biziko atxeden aldira, aurretik iritsi dira horiak, eta bigaren partida jokatuko duen pilotarietako bat, handen burua mendiara zen aldamenean. Xabi Barandika, Gabon, partida jokatzeko prestaltza du? Gabon, bai, listo. Garrantzitsuena, zestarik balduzu? Bai, pasan azteko bardinegaz nau, aritxena da, oingo aztien be bai. Baina, bueno, bastante ondo eukine ban, así que ia bardin don. Aritzek ez du gorde beraz, kiroltasuna nagusi. Bai, atxo galdetin etxon, por si acaso, hori, berenagaz jolastuko tela, eta ia importa batxon edo bihor badeuen, esazten erabiltzeko bihorten beste, así que dan ondo. Aritza aurkari zaila izan ohi da beti, Xabi, nola jokatu behar zaio? Bueno, nik uste dute, individualien estrategize beti da lantxekoa, tantu dominetie eta aurrien topetasunien huekoak topeti ez da, azkenien bakarka hueko asko dau, eta estrategize beti da bardine. Duela 2 urte finalean elkar ikusi zenuten eta orduko hartan gauzak ez ziren nahi bezala irten. Bai, bueno, hori, azkenien oso gatsa da. Baina, bueno, geurre estrategize oso klaru dekot, nik nire lana itxen urten bidot, pasan aztien moduen badazte, nik uste aukera asko dekotezela. Aurreko astean jokatuta helduko zara, Urreisti mendean hartuta, bera ordea, berarentzat lehenbiziko partida izango da, hori aldeko duzu. Bai, hori, da, santena ez da, nik uste pasan aztien bastante ondo jolastu nebala, nik uste dinamika bardinen segidu bitela, eta ia partidu zen urtean duen. Zortean, Xabi. Eskerrik asko. Lehenkoan aipatu zuen, partida irabazi berritan, gaur aukera izango zuela, eta esan du, lehenkoan bezala jokatu ezkero, aukera asko izango dituela, eta horrek esan nahi du, sinistuta etorriko dela. Bai, esan dut, Xabik kualitate oso ona daukez marraka jokatzeko, pelotari indartzu da, eskumiaz oso ondo errobotiten dau, eta azken baten banaka jokatzie oso estrategizie esan da bena, oso markaue da, aurkarixari buruztain pasau, eta utzunie topetie, eta hori saiatuko da, fizikoki oso ondo dagoen pelotari bat, partidu gogortzen saiatuko da, eta bai aukera badaukez. Emakumeen txapelketako final aurreko 13. tantoa ondo utzitakoa izan da. Zakoan lortu du 9. Elena Barrenetxeak. Era guztietako tantoak egiten ari dira. Bien artean, lehen da bizi Arairen Bipar eta Aura, eta geroztik gehienak Elenarenak eta oso ezberdinak denak. Bai. Mostute tanto bat indau, Ormabikuek pare bat, eta kasu honetan barruen oso ondo lagata. Kofiziantziaz dagoela ikusteako eta erasoko. Eire sartzeko esan, ezin izan du, konpondu du Araik. Maite, eskubiz Bipareta, harrapatuko du, Elenak, kontrarasoan orain, Durangarra, ondo Maialen. Arai. Buzka! Bai! Eta zaila zen hori. Arai. Tu! Gaur bai. Osoa luze jarrita. Ez. Utsa orain, Araik egin du. Cambiamos, Eunda bat pilotaka da, eta orain bai pilota aldatzeko asmoa dutela dirudi. Bai, apur bate bi aldatzen da ben. Egiz estan pelota barrixaz, arrisku geisha dauke horixe domietako oin arte ikusi gune Elena eta Arai Maialenen kontra jartzeko. Baina, bueno, gule pelota barri bate toke gehitxua daukena topauko dago, Maite berabe apur bat partidun geisha jartzeko. Vamos quitando. Orain arte zikoatzen bidetik. Zuten ikusiko. Atarramentu honik izango zutenik eta horregatik zerbait aldatzea erabaki eta askotan materiala aldatzea izaten da irten bidea. Saiakera gutxiena. Giro ederra daukagu Durangoko Ezkurdi pilotalekuan. Emakumeen zesta txapelketako 3. edizioko lehendabiziko final aurrekoa ikusteko. Maite, ahora
Inigo, Ibon, hemen txaukago Ander Bilbao aldamenean Maialen ondo baino hobeto ezagutzen du umetan berak azitakoa dela esan dezakegulako. Aholkuren bat eman diezu, Ander, zer esan diezu? Bai, horak tranquilauteko, da jogatzen duen joku, da maiteaz berraitzeko asko, eta bizkak kubritzeko, porque araik asko jogatzen dara, da kontuz ikutzeko, da peloti parxatateko, porque bestela bizitzen bada asko peloti, txartu biliko dizu da. Eskerrik asko, Ander. Atera dute pilota eta zerbait aldatzen den materialarekin batera. Hora. Oso pilota gara gutxi, bi baino ez. Pilota berriarekin. Erreboteak gora, alde egin baitio. Maite Ortiz de Mendibili. Bai, Saki apur bate eskure eta oso motxatatza. Eta horrek Elenak gaine pasetie lagundutza eta ja errebotetik gauzak zail dutxin. Azken Erenean sartuta daude horiak. 10-5 aurretik. Aire, Maialen Aldazabal. Goizino, aire. Elena. Zale! Venga, Maite! Beste errebote bat, orengoa bai. Arai. Arai. Dipareta, lehen tanto bat egin du, orengoan ordea. Ez du norabide bere hartu pilotak. Errebesez. Atzera Markina Txemeindarrak. Maiteren errebotea. Kanto, eskubiz. 11-5 orain arteko alderik handiena. Gehiago dira orain arte, Ibon. Bai, egiz esan jokoan alde danetan dabiz nagusitzen, bai peloteuen, bai errematien, eta oso kontzentraute, oso zentraute ikuste duguz partiduen, eta momentuz nagusitasun oso baz. Libre! Venga, Arai! Arai! No atera da pilota indartxu. Arai! Eskubiz orengoan, atxilari horia. Maialen. Venga, Arai! Araidi erore egintzaio pelota saskitik, 6-11. Ondo da, Arai, ondo da! Ezoiko pare bat utxe egin ditu. Bai, egiz esan ez da oso normala araiolako hitzak eitzen ikustia, baina pare bat nahiko eskutuak egin dutxu bai. Pilota aldatu dute. Ea, oraingoan etekina ateratzen dioten. Aurrekoan bigarren pilotakadarako kantoa auzoan ikusi baitute. Maite! Ez dira ondo konpondu hor, pelota zabaldu egin zaie, bien tartean bote egin, 12-6 eta lehenko gauza bera, 2 pilotakada eta akabo. Bai, pelota hori ata da banetik ez da lortu nioke tanto pelote hauek eitxie, kasu honetan zabaldu jakue, eskerpareta jota bero. Ez da gauzak euren alde urtetan. Maiteak sartzeko keinu egin utzi. Maialeni. Elena. Eskotan egokitzen ari zaio erreboteatzea Maiteri. Arai, pelotari botea eragin nahian. Tartean sartu da Maite. Arai. Eman da pilotari Maialen. Arai. Ia gehienetan mendean hartuta ez dute. Aurrelari ez bada, atzelaria. Pilota errebotean sarritan. Arai. Dipareta hori. Arrepatuko du Maialenek. Eta orain zer. Txaparen gainean moztu. Ederki Maialen. Oso defentsan ikusi da hormabikue botata doiela, ikusi da euskilan Maite preso dagoela barruen, eta zestu bizi sekunda hormabikuan bile, eta gero peloti emoztu, oso ondo Maialen. Pina tanto egin dituzte Maitek eta Maialenek.
Gasteiztarraren sakea. Elenari aukera ona utzi dio eta ez du barkatu 13-7. Bai, ez da belortzen euren pelotiaz. Zaki pare bat oso motxe eta eskuratatza eta aurrekuen errebotien errebotera botata tantu eitxe lortu dagoen guen erremate honaz Elena. Ez da bizen leku etoketan marroiek. Egin beharko dugu, urrengo tantoa egiten dutenean. Eta berarekin segitzen duten, edo eurek ateratako ura eskatzen dioten epailari. Orain arteko datuak ez dira horren aldekoa. Arai! Maialen! Maialen! Gehienetan erasoan horiak, marroiak defensan. Arai! Maite! Eltxe daitezke bereiek agintzen. Maite, beste bat. Lehengoa baino indartsuagoa. Pasa egingo du iaia, bai. 8-13. Bai, hori marroiek hori lortu bidabe. Maite jokuen sartzi, badauko Maite ginderra errebotera botetako, eta eurei eitzen dauzan jokue, eurek eitzi ez. Eurek jarri aurretik agintzen, errebotera bota, eta Elenak errebote hauteko pelotak aukerako izango di normalien, hori saiatu dira. Larri zen, pilota erreboteko horma horretan, iaia gora alde gintzio, baina barroan sartu da, eta ez dio denborarik eman Elenari behar adina atzeratzeko. Pelota berri honekin, Maiteren bipkadeta oso ona. Bai. Inok esperoz ban lekutik, gainera oso atzetik, eta errematu ez. Bigarren aldiz, lortu dute marroiek bi tanto jarraian egitea. Partida hasieran, bi eta hutsa horratu dira, eta azken biak ere, bata bestearen atzetik egindakoak. Emozioa jarri nahi diote, lehen da biziko setari. Maitek eta Maialenek, 10. tantoaren bila gabiltza. Maialen. Etxitako pilota. Arai. Ondo. Maite. Elena. Errematerako gogoz. Atzean min egin dezakela ikusi eta alaxe egin du. Aztio denborarik behar bezala saski eta gorputza prestatzeko. Bai, lehenengo errebesez jarri da, errebesera datorrela eta horre zabaldu jako eta azkenien aldatu dugu eskumaz jartzera eta ez dut momentorek geratzeko pelotik. Lehen set honetako azken tantoaren bila, Elena Barrenetxea sakearekin. Maialen Aldazabal. Elena Gutz. 10-14. Va, Maite, una más, va. Parkatu arai. Elena Kirutz egin ditu. Venga, va. Guazen, Baina 8 tanto ere bai. Venga, va. Maite Ortiz de Mendibilen sakea. Erki genditu du. Libre. Sake derra. Elena. Mucho. Maialen. Venga, arai. Atzina! Arai. Bai! Eskatu indio Maialenego zen gainera. Bixok. Era egin du pilotak eta ezin sartu. Elena. Bakarrik! Kontu zer? Aztu!
Aztu, atzelariak esan duen moduan, tanto, 11 eta 14. Hortu da, apur bat partiden sartzi, euren jokue topetan hasi die, tantuek azkeneko tantuetan dominatzen egon die marroiek eta 3 kantora daz. Venga, Venga, ba. Lehen 6 tanto atzetik ibili dira, 3 Venga, tranquil. gerturatu zaizkie. Eta presioa sartzen, segin nahi lukete. Maialen. Arai, goi. Venga. Arai. Paixina! Ona. Oso pelota zaila zen ura. Arai. Maite. Aire, libre. Bai! Maialen. Arai. Atzelarien arteko jokoa. Arai. Bai! Aire. Eskubiz orain. Berritxuarra. Venga, Arai. Venga, Maite. Bipareta horiek dira. Elena. Atzera. Bere tokian da Maialen. Ez ustean harrapatu. Elena. Jokaldia gainean. 15 eta 11. Amaitu da. Lehen begiziko jokoa. Favoritoek irabazi dute. Arrazago lortu behartzutela ematen zuen seteren erdian, baina lanak izan dituzte azkenean, eta zer dion Elena Barrenetxeak. Elena, atzetik hasi zarete 3-1 galtzen, baina konfiantza hartu duzuen einean, geroz eta lasaiago eta hobeto aritu zarete. Ba, ez, hasieran lehenengo tantuek beti biltzen dio horre kilikolo, berotzen gabizon dio, pelota de baiotza, baina nik uste dut, hasi gara bai sartzen, tantuk eitzen, eta, aurreratzen zaiatua. Lehenengo setean ikusi duzuen, nola jokatu behar duzuen bigarrenari begira? Bai, errezun irabazten pentsetot, eta azkenin pentsa baino gehiago aurretu di. Nik uste dut gehiago igual aleri lagundu bitzitela, eta eiotena alik eta gehiago remata ondo, eta tantu topau. Zorte hon bigarren setean, Elena. Zerrik asko. Berak ere aitortu du, errazago irabazi behartzutela ematen zuela, baina azken unean hurbildu egin zaizkie aurkariak eta lana gogotik egin behar izan dute. Helenak egin ditu tanto gehien 9, Maitek 5 eta galdutakoak 1 Gasteiztarrak eta 3 Durangarrak. Maianek egindakoak 2 ditu, Araik 4 eta galduta Pana atzelariek. 98 pilotaka da, 56 Maialenek, 54 Araik, Maitek apurka zenbakiak berdindu ditu, 51 orain, eta 57 Elenak. 15 eta 11, amaitu da lehen da biziko seta. Eten bat egingo dute pilotariek, baina aurki izango ditugu berriro kantxan. Eta aipagarria, Ibon aurrelariak oso hausar, aurrelariak bakarrik ez, Araik berak ere bipareta dezente egin ditu, eta horrek esan nahi du konfiantzaz gainezka dabiltzala, eta adibidez iazko edizuarekin alderatuta edo duela 2 urtekorekin aurrera pauso handiak egin dituztela. Bai, ez, ikusten da urtien konfiantza gehiago aukiela, euren jokue bezelan doien gora, eta egiz izan lehen gozetau, zet oso ona ikusi dugu, tanto asko, era guztietako tantuek, eta maila altuko zestia ikusi dugu. Momentu baten esan da emun Helenak, emote ban errez irabazi duela, eta oso apurtute amaitzuko salaz eta, baina, atzen erutze marroiepe aginek erakutsi dabe badaukela jokue, maite be hasira jokuen sartzen, eta baina bigarren set honetarako gauzak nahiko zabal ikustu. Txaloak bigarren seta astera doanean 4 pilotariei. Maiteren sakea. Lehen arazoak izan ditu, Helenarik entzeko, baina azken 3 sakeak oso txukunak izan dira. Ara. Bien. Horrezkuen sake edarra da, saki hobeto zilikata. Baina gero ja ataketan edo bera dominatzen
jarri alza momentuan, eskuko pelotia galdu dau. Gapet nien. Elena. Utzi Maitek. Maialeni. Eskatu Araik. Maiteren errebotea. Arai. Oso atzetik Maialenek. Peloa txokoan. Jarri nahi izan du pilota. Oso ondo aurreratu da Maialen. Tanto. Ezen enbia Maialen, defentzan oso partidu hona da bitzen dagoela. Hasieran indagut bat edo beste, baina gero ja defentzan oso lan handu zitzen. Jokoa ikusi ere ondo egiten du, nola aurreratu den. Ekin da hor moztuko zuela Helenak. Oso pelotarixi da. Eta laster igertetza pelotiek zen bide autarixek. Bana! Bigarren tantoaren bila, Maite libratu du, ezkero horma. Arai! Maialen! Txatxita zekoan, ondo. Elena pelota atzeratuz. Falta eman du epaileak. Pare-parean zuen Maialen Xeberrek eta zalantzarik ez du izan, txilibitua jo. Eta falta adirazide. Bai, horre zaskitxik dala. Bi eta bat urdin, sakea Elena Barrenetxeak. Bixak, Aire! Bote egin baino lehen, ondo iritsi da, baina gero bote egin dio lehen da bizi eta atera egin da saskitik. Nahiko estu heldu da, eta ezin zen dago ondo geratu. Hau tanto egin ditu atzean Helenak. Guztira 11 daramatza. Aire. Hoizena. Elena bera. Eta frontuzetik urruti jarriz. Arai. Buska! Tuya! Maite, eskubiz. Ondo Arai. Eta nun jarri duen gero. Aire, hoizeno. Aire. Elena. Txokoan utzi nahi. Igarri egin dio Maite. Erasi da. Aurkariak mendean hartzen orain. Eta gaiztoa da, Helenak eraman. Aukerakoa Maiterentzat. Bipareta harrapatuko du, baina ezin saskian sartu 2 eta 3. Sokor bi aurrelariak. Bai, aukeria daukenien ez dabe biderpentzetan errematea joten dabe eta kasu honetan erretzeldu da Elena, baina ezin eskizin zartu. Helenak errebotera bidean jarritako pelota, ondo sartu du Maialen. No. Maialen, gero eta atzerago. Elena! Azkarregi. Bai, azkarregi, gota dago horre arraitxu mi banatzeko zuen mineitzen. Errebotera altzen badan nio paukerako hau egiko dabelako. Baina horre hor bate precipitatute gota dago errematik.
Iruna. Maiteren sakea. Arai Lejardi. Bai! Venga, Maialen. Aire. Venga. Venga, aire. Kendu. Maialen. Arai. Venga. Maite. Arai. Lekoan sartu nahi. Venga, Arai. Pini. Hortxe. Aire. Sale. Tanto bere alde jartzeko aukera. Erroboteatu Elenak. Maialen, Ester Ormaren bila. Elena, azkarkota du. Maialen ez dagoen tokira. Tanto. Eta hiru urdin. Bai, aurrien dagoela ikusi dago Elenak eta ziztu bizitzen junta atzeko utzune hori topetan. Bai. Eta Maialen heldu da luze egin den, baina hor oso gatsa da pelotie gatzi eta botien motza. Elena. Aire. Maialen. Bixok, Arai. Venga. Aire. Venga. Bixok, aire. Elena. Aire. Maialen. Bixok, goi. Arai. Aire, sartu. Venga, kendu. Bixok. Elena ez da iritsi. Atzelariak pelote ban. Maialen. Venga, kendu. Maialen. Goizino. Maite, sartu. Zau. Venga, moztu. Hortzetik sartu da Eskubiz. Ondo gelitu du pilota eta tanto. Bigauza, egin ondo, bigauza zain. Lehen horizi balegatzen ari zen pilotari saskean errenditzea eta gero pote handia egin eraztea. Bai, peloti luze geratzea lortu dugu eta gero goitxi bera oso ondo. Ba, Venga. Zazpigarren tantoa du Arabarrak. Sakearekin arazoak izan ditu, baina aspaldi oso ondo sakatzen. Bai, luze eta hori abantaia ondixe dago. Venga, moztu. Goi. Arai. Ederra da. Ederra denez. 5-4. Venga, Elena, va. Venga. Arairen 5. Zanketara botea ginen aziz. Oso ondo Arai. Elena. Oso orekatua bigarren setau. Aire. Tanto ederrak ikusten ari gara. Aire, goizino. Elena. Aire, Maialen, sartu. Venga. Eutxi beharritxuarrak. Aire. Venga, altao. Kasuan berriro Elena. Iez egin dio gora. Eta epaileek ere hori xadirazi dute. Hirugarren berdinketa jarraian. Venga, Elena, va. Venga. Inor baino beto ezagutzen du Azkurdi pilotarekoa Elenak. Baina tarteka horrelakoak gertatzen dira. Maiteren sakea. Beti gora. Atzeratu Elenak. Ezin. Eskatu egin dio Maite, baina Maialen bera saiatu da errebotea eramaten. Bai, apur bat horkutzera torriako. Igual lehen Maiteke hobeto bikoan errebotea. Eskatu egin du eta bertan zen. Ikuskizunaz gozatzen Durangoko Ezkurdin elkartutako pilotazaleak.
Maiteren errebeskada erra, falta eskatu dute, niri ere iruditu egintzet, bote egin jote dion. Baina epailearen zat ikusteko oso zaila. Bai, leko txarrek bide hori. Maite! Norabidea aldatu peloteoan. Elenaren errebeskadak. Arai. Maialen. Arai. Elena, bipareta. Txapara. Ondo markatutakoa zen oso. Eta oso gutxi falta izan zaio tanto izateko. Errepikepenak argitzen digun. Baina epailian angulotik justo berak gorputzaz tapautza. Epailea azeko askoz aurrerago dago eta oso zaila zen hori ikustea. Maiteren sake bikaina. Zera Gasteiztarrak. Arai. Maialen. Aire sartzeko etzen bat ere samurra, baina lortu du. Lehenak utzi. Zaldur zen, gora joango botezitzaio, baina barruan sartu du Araik. Elena. Maite errebotean, eskubizezin. Berdinketa jarraian izan ditugu, beste bat lehentxeago, 5 guztira, baina beti aurretik horiak. Anto batez. Orain ere bai. Bai, horre beti ez, tanto bat aurretik, baina bueno, sete gogorra doie, lehenengoko sete baina ondioke gogorra hue, eta ondioke gauza guztiz zabalidaz. Elena. Maialen. Arai. Maite gos indartzu. Arai. Maite eskubiz jarriko da. Atzera. Gaztio minik egin Arairi. Maialen. Elenaren pilotak da rebote egingo dio Maialeni. Ondo moldatu da. Maialen. Ondo jarriteko pilotaka da, reboteatu egin beharko dute horiek. Iritsiko da frontisera, baina nahi duen egiteko modua Maiterentzat. Rebotera, txitxaka, eraman baina goiko horma ikutu du, eta ez du balioko, baina merito handikoa, Araik egin duena, nahi burua lurrera bota duenean. Maiteren 8. tantoa, begira. Arai, lehentzak izteuek atazue. No, es justo. Era la otra, ¿Por qué he cambiado? Pues comprueba. Venga, va, Zena da. Iruna, launa, bosna, zeina eta zazpina egin dute. Tanto bakarraren aldeerekin, joango da bi bikoteetako bat. Atxeden aldira. Isiltasuna Maite katera duenean. Pasa. Partida honetako lehen da bizikoa da. Muy bien, Maite, muy bien. Venga, Venga, va,
pilotari ausarta da. Eta aukera ematen malingo dio. Zalantzarik ez du izango Durangarrak. Baina ederki kendu dio. Gehiegi atzeratuta ordea. Bigarren pasa jarraian. Marka da. Ez dutela pasa bat bere egin. Orain arte eta bi jarraian. Hane muruan ondorazek. Aritz Erkiaga du ondoan. Beroketa lanak egiten harrapatu dugu Aritz Erkiaga, Gabon. Gabon. Gauzak estu dira partidu honetan, Aritz? Bai, lehenengoz eta oso ondo, ez da, jogatu dugu urdinek, baina, bueno, bigarrenin, Maitek eta Maialene badakigu oso ondo jogatzen da bela, hasi que gogorri piniko da. Aurki iritsiko da zure txanda ere, ez da gorputzaldi duzu? Ondo, goguaz, ez da, iesko partidu txarra burutik entzeko, partidu espero dugu obi izetia. Buruz-buru ez duzu asko jokatzen, urtean txapelketa hause, eta entrenatu ere gutxitan Aritz. Teoria ordea badaki zein den, tantoa dominatut, teoria erraza da. Bai, dominau eta aldanin eskumiaz, da, aurkari xepazetako lekun basaoz behintzet eskumiaz bota, rebesaz gero reboti asko urtengo da belako, ez da, orduan bera eskumati ixe da, indar asko motetze da hoxe ebita ubikote. Barandika gainera, aurreko final laurdena jokatzetik dator Urreistiren aurka? Bai, bueno, ez da, holan referentzia askortako balixo ez da, partidu bat jokatute, baina, bueno, gaur ezberdina izango da, sakien petzo dut egongo da lagakue, hori pasa bat eukitxie ondo datorre partiduntzako, holan reboterak itxie ikusiko du, baina jokatzeko txarrago da, horre kontu zibilibita eta hori izango da gakue. Aritz, hasi aurretik behintzat kiroltasunez aritu zara, zure zesta utzi diozulako Barandikari, eta utzen ezaken zestari gabe ere? Bueno, bai, eskatu izten da itxitzen. Atzo bada ezpada abixatu egin omentzizu. Bai, idatzi izten, bai, ondo ikustu duten, da, ez dut ikusiko ondo ba, nik neure barretxe dukot, eta berak erabili alizeti eta bai. Primeran Aritz, zortean. Vale, eskerrik asko. Ez dauka, aztuta, lehengo urteko finala, lehengoan esan zuen, gaur ere bai, ez galdu zuelako, baizik eta gaizki jokatu zuelako. Bai, Aritzek egiz izan beti, partido txarra edo oso zehozer disgustuko euki badau, buruen gatzeako eta beti eukitzen dau, desio hori, imagen hobi emoteko edo akatz hori. Aurtengo Winterrearen ere, alaxe izan da, galdu zuen partida ura eta gero, amorru biziz irten zen, urrengo partidetara. Ea, barruan daukan Arantza gaur eta finalean ateratzeko aukera izaten duen, baina Xabi Barandikak berak ere aipatu du, esperantza handia duela, ondo jokatu ezkero irabazteko eta Aritzek badaki, garko otsaia ez dela bat ere xamurra izango. Ekin diote berriro, bigarren zeteko bigarren zatiari, Santo Bakarraren aldearekin, ontzat eman dute, aurretik, urdina, 8 eta 7, Arai. Maialen. Aire. Hormatik atera du Saskiarekin pilota, Maialen Aldazabalek eta gero Araik utz egin du beste berdinketa bat. Bai, zet oso parekatu eta gogorra doia. Hau geuri da, Ia, zetaren bukaerako, nekie espadauke bere zer ikusi. Hau guri geuriak da zuen. Bale, geuri da, Hau, bai, hori izan da, Azte borrazte txiki bat da dute pilotekin. Birekin dabiltza. Maite. Venga, tranqui. Arai. No. Pelota gaiztoa, zera. Arai. Eskubiz. Ondo. Oso, ondo. Lehen da biziko aldiz aurretik, Maite eta Maialen bigarren joko honetan. Haze tantoa jokatu duen. Oso ondo, Maiteak.
izan dugu, eskumie egiz izan oso. Dominatzen dau, bai indarrez eta bai kokapenari dagokionez, eta kasu honetan, hobeto ezilik ego da. Maiteren sakea, ezin Elenak topatu. Arai. Aire, Maialen! Venga, ¿qué? Aire. No. Aire! Bai. Guk ere ikusi dugu hemendik. Bote egin eta saskitik atera zaiola pilota. Izango du Maialenek. Bai, momento garrantzitsue aurretik jartzi lortu dabe eta horre sartu eran argi eta garbi Hori. motza botik. Venga. 8. berdinketa set honetan. Elena Barrenetxea. Bini, Maite. Asko ez ere parte hartzaileago. Bigarren joko honetan, oraingoan baina eta galdu egin du. Maite, muy bien! Muy bien, venga, va! Esker pareta atrapoltza hor eta Venga, va! Benie, zakusta horretik lortu dabe eta tanto bitxen batien botien Maialeni eta kasu honetan Maite kanpora, ostabe horixek aurretik. 10 eta 9. Maialen. Bixok. Venga, tranquil. Arai. Aire! Venga! Arai. Ondo jarritakoa. Arai. Aire! Venga! Eska bat aurreratu da Arai eta atzerago pilota jartzeko aukera izango du. Aze pelotaka da jo duen. Arairen errebotea ona. Aurreratu bai, baina ez da sartu Elena. Arairen eskuinka da ona. Oso ona. Gurutzatua eta toke txarrera. Bai, ondo jarri dau, ikusi hau Maite zabalien dauela, eta utzune hori aprobetxau dau, eta Maialeni oso saie jarria, eritxoko tantu. 6 tanto. Arai Lejardik. Elena Barrenetxeak 14. Venga, kendu! Ez da pasarik. Bixok. Goizino. Elena. Eta gelditu egin da pikin bat Maite eta horregatik ez da eritxi. Bai, hor du euki daude ia barrure botata doien eta pausune hori euki dau eta horre itxiz aldu ez. Venga, beste da. Lau eta utxeko partziala Urdinek. 12 eta 9. Aspaldi jokoan sartu ezin da zebilen. Elena Barrenetxea, baina ederki baliatu du, izan duen aukera apurretako bat. Aire. Maialen Aldazabal. Hauzi handi eman behar izan du. Elenak pilota aire zarrapatzeko. Maite. Arai. Ondo. Maite botela astea darrapatu eta tantoa bere alde jarri nahi. Bat garren pilotaka da Maialen Aldazabalek. Hiru zenbakietara iritsi den bakarra oraingoz. Arai. Neko egin du. Elena aurreratu. Berriz ere bipareta. Maite gara iziritsi da, baina sarea gertu zuen eta falta eman dute epaileek 13 eta 9. Biparetaz egindako 4. Venga, va, Deba. Horre eskuaz ikutu da momentuen saria hortxe pitu da, ezin duzu eskuaz. Saria baliatu eskuaz eusteko edo kolpetako. Aldea azken momentuan egiten ari dira
horiak. Baina ez dute partida galdutzat emango. Maitek eta Maialenek. Elena gutxi. Arai. Martina Semeindarra ere iritsi da. Egun pilotaka dara. Maialen. Arai eskubiz. Maite. Erra eskuinka da Osona. Kanto. 10-13. Indarran dizatxeratu du. Golabidea ere egokia. Ezinezkoa. Ez Araientzat eta ez eta Elenarentzat. Venga, va. Maite. Tanto dara matza Maitek. Maite. Saskia lotzen ari da, Arai eta Arai. ez da konturatu Maite. Pelota igualak da jokatzen o ez? Maite, has cambiado de pelota? Denak eraban nahaztuta da bitza. Bai, ja, hiru lau bider esan dabe, tanto hasieran ian oren peloti edan, zein? Venga, va, guazen. Venga, Maiteren sakea. Venga, Arai. Maialen. Aire. Venga. Maite. Voy. Kanto. Ez aurrelariak, ez atzelariak. Markagailua estutu egin dute. Eta gehiago estutzen saiatuko dira aurrerantzean. Venga, Maite, al gaule, va. Atzean zein atanto egin dituzte. Tranquil, va. Bi aurrelariek. Venga. Va, Venga, va. Lehendabiziko jokoan adina tanto egin dituzte bigarrenean oraingoz marroiek, baina gehiago nahi dute. Erne Maite. Maite, da igual si le Gogoan das, izango du lehen. Da igual si le das. Bueno, venga, Pasa jarraian egin dituela. Venga, va. Venga, Dale. Muy bien. Kendu dio Elenari. Arai. Voy. Venga, Maialen. Aire. Osondo. Arai. Voy. Venga. Maialen. Bota egin arazineiko dio pilotari. Venga, Arai. Arai ziritsi da. Arai pilota hartu eta aztertzeko. Ederki Maite. Eraman Elenak. Zabaldu eginda. Eta besteari utzi ez da konturatu Maite. Maialen ez zegoela. Pena, horrelako kantoak gertatzea. Bai. Pixka bat geixo zeikitzeko. Bai, egiz esan, horre Maitek atzera indago hor pausu egula aurrera jun bazan aukeri euken boteko rio sartzeko eta hortxe nahazmen haitu dago. Hor dute orain txebete da, azken tantoaren bila Elena eta Arai. Arai, aire. Eskubiz Durangarrak, Maialen. Venga, Arai, aire. Errebotera joaten utzi dio pilotari Elenak altura gehiagik eman eta gora 12 eta 14. Nola edo alda heldu nahi diote partidari. Ondo, venga. Atzetik doazenek. Venga, va, guazen. Venga, una más, venga. Va, Maite Ortiz de Mendibil. Seguía sakea. Venga, va. Maite, como antes, Tranquila. Venga, tranquila. Ya puedes, va. Venga,
Ezin dute akatsik egin, aurkariak 14 tanto eginda baitaude. Arairen errestoa. Maite. Aire. Venga, alzao. Onda Elena. Aire, aire. Venga. Maialen. Bixo, ¿qué? Arai. Venga, Arai. Arai. Hostia, Arai. Bai, aire. Maialen. Bai, si no. Utzi Elenak. Venga, Arai. Venga, Maite. Bai. Maialen. Bai. Erki atzeratutakoa, eskubiz erantzun behar. Maialenek atzetik, Elena topatzera, harrapatu du, baina gehiagin etxi errematea, 13-14. Hortxe izan du partida. Bai. Leko nien eukidau errematetako, Maite barruen egon da, zeuken larreirik estutu diarrik errematie zantu behitxeko, baina... Abixo, Elena, venga, va. Bera, Venga, Elena, segi, venga. Erdinketaren bila. Maite, isiltasuna Durangoko Ezkurdin. Elena, atzera. Errebote garbia izango da. Arabarra prest. Jokaldi egin du. Elena entzat aukera ona. Moztutakoa amaitu da. Iazko azpitxa peldunak. Arten ere finalean izango dira. Oso partida ona jokatu dute. Pena izango dute Maitek eta Maialenek aukera bakarra izan dutelako. Baina alaxe dago antolatuta txapelketa. Eta gutxienez ondo jokatu izanaren postasunarekin joan beharko dute etxera. Bai, partidu darra ikusi dugu, lau pelotarixe oso maila honien eta posi izango ditxera, nahiz eta galdu. Bikote zorionak aurten beste aukera bat izango duzue txapela jantzia izateko. Bai, eskerrik asko. Ni gustu ni behintzat lehenengo setan komoda bilinatzela. Bigarren setan remate batzuk bera jugatez. Baina, nik ustote alegaz ondo bilina, posik. Eta, Arai oso ondo bilina. Arai, bigarren seta Elenak esan moduan askoz ere lehiatuagoa izan da, indarrak orekatu dira, Maite gehiago sartzen zen jokoan eta gehiago sufritu duzue. Bai, ni bentzo danok antzagozela. Ni bat ez notzen pasau Maite irrebezaz. Aukere jatenin ez dut esan da aprobetxau, baina, azken irabazigu. Elena, elkar ondo hartu duzue, ondo ulertzen duzue eta hori garrantzitsua da finalera begira ere. Bai, ez oso garrantzitsua azken gure artin konfiantza egotie, berbaitzeko edozer gauze, edozer arazo bat edukitzen mogu berbaitzeko, eta hori zaten modun araigaz oso pozik. Elena, ala ere kostatu zaizue gaur partida istea, ez da hortxe izan duzu azken aurreneko aukera ez duzu asmatu, azkenekoan ordea bai. Bai, hori da, azkenengo nik izaten modun bigarren setin ez nahi bilibape gustora, batez be kostagoaz eta, baina, finala begireia hori hobeto ibiltzen atzen eta, Datorren astean jokatuko da beste finalerdia, Elaiak eta Oaiak Iarret eta Frida izango dituzte aurkari. Arai, nor nahiko zenukete finalean edo nor ez duzu finalean nahi? Ez dakit, pareja bisek digo gorra eta irabazten da bena gogorrena izango, horren kontra jokatu biko. Elena, etxean eta txapela hori berezia litzateke? Hombre, oso bereziz ez, pasaren urtin horrezkun eukik gendun, irugarren zetin jujakun, eta ia aurten aukera bebai daukegun finala jabazteko, eta pasaren urtin izan modun, finala ez azkerin opari badan izako. Bikote zorionak egindako lanagatik eta gozatu orain momentuan, eta finalean ikusko dugu elkar. Eskerrik asko. Iaz Erika Mugartegi eta Maialen Aldazabal izan ziren txapeldunak haien kontra jokatu zuten datorren astean jakingo dugu aurtengo aurkaria zeintzu izango dituzten. 18 tanto egin ditu Elenak, Maite 14 galdutakoak, 4 arabarrak eta 8 durangarrak. Iparetaz 2 tanto egin ditu aurrelari marroiak, 4 horiak. Dejadaz 1 Elenak. Errebotean 2 Maitek. Moztuta 1 eta 2 Barrenetxeak. Errebotean beste tanto bat Elenak. Errestoan 4. Atzean biek berdin, 6 tanto egin dituzte.
atzelarien datuak hauetxek, Maialenek 3 tanto egin ditu, Araik 6. David seguruak dira oso, Bina tanto baino ez dituzte galdu. Bipareta bat egin du, partida hasieran Araik, tanto bihurtu duena, eta Maialenek moztutako bat ere badu. Zabalean Araik beste bat, luza jokatuta, zuerte apur batez, eta errestoan beste bat ere bai. Atzean 2 Maialenek eta 3 Araik. Guztira, 388 pilotaka da. Maialenek 116, Araik 111, Helenak 90 eta Maitek 91. Ordu bete eta 3 minutu iraundu Women Winter Serieseko lehendabiziko final aurrekoak. Orain buruz buruko mutilen partida ikusiko dugu. Alde batetik Xabi Barandika eta beste aldetik Aritz Erkiaga. Berehala ikusiko dugu partida. Orain berotzen ari dira. Mutilek buruz buru, iaz bezala duela 2 urte ere, 4 pilotarik parte hartu zuten, aurten atea beste 2 zabaldu diete antolatzaileek eta guztira 6 pilotari ikusi ahal izango ditugu. Lehen ostean hasi zen, ikus dezagun aurtengoaren egitura. Lehendabiziko edizioa Aritz Erkiagak irabazi zuen, iaz Johan Sorozabalek hartu zion lekukoa eta aurten ikusiko dugu zein izaten diren finalean eta zein gailentzen den. Denak saiatuko dira horretan, favorito jokatzen duen bakoitzean Aritz Erkiaga izan ohi da, baina kantxan erakutsi beharko du nagusitasuna. Iaztu buru jokatu gabe egongo da. Saioaren bako beste egina izango da hemen txapelketa hori begira. Baina partida hasi arte iaztu egingo nola erantzungo duen. Xabi Barandikak partida bat jokatu du lehengo astekoa. Aritzek esan du ez dela erreferentzia, baina beste lasaitasun batekin etorriko zen gaur Xabi lehengoan jokatuta. Bai, ez, azken baten jokatute egotik eta partidira bazitxe egotik, ez, beste konfiantza eta lasaitasun bat emotetzu. Aritzeko niok ez daue zaunduzun entzaixoren bat edo beste ingo ban, eta hori seguru, baina onioke partidu jokatzeko da, eta rodaute tortiek beti abantaia puntu bat gutxen dugu. Barandika ia 2 urte egon da, partidatik jokatu gabe, lesioa dela eta banaka, baina oso itxura hona eman zuen lehengoan. Baina urreizti gainditu, eta hementxe da. Txarrolun handiari lanak emateko asmoz. Daniako egonaldia, zer moduzkoa, Ibon? Ondo egiz izan, txapelketa ikusteko juteko gaukeri beukine ban, eta oso ambiente darra. Entepillo bat ikusi neban, neguaz jokatutekuk, pelotari hoiak, eta egiz izan, giro oso berezixe bizi izan genuen. Bi protagonista hauek ere antxe izan ziren. Estatu Batuetan estrenako, zantolatutako ligako partida ikusten. Eta txapeldun besteak gutxigatik gelditu zen finaletik kanpo. Hasi da partida Erkiagaren sakearekin. Barandika eskuiz erreboteatu behar. Bihurritu egin nahi atzean pilota, ondo errebotean Xabi. Agarritz ere lehengo tokira, oraingoan altura gutxixiagorekin. Eta bidean harrapatu du Barandikak. Ezin zulori topatu Erkiagak eta tanto azkenean Barandikarentzat. Bai, ez Xabi partidu guztitzen zier defentzan oso ondo ikusiko gu.
pelotari oso indartzu eta fisikoki oso ondo dagoen pelotarixe da, eta aritzei tantuek eitxi eta utzunie topetia kostatzen dago. Saskira jo du Gernikarrak. Hortxe dauzkan pilotak begiratu, probatu. Eta ondo iruditzen marin da zaio, aldatu. Bai. Bai, Xabi pesta honeiko larre bizitzie, pelotie, aritzei pelota bizia konbeniako, eta horre itxike normalien pelota desberdinaz jokatuko dago aritzen handik. Amabira dira setak, hirugarrena jokatu behar izan ezkero, bostera. Pasa bat, egiteko aukera izango dute, joko bakoitzeko. Bipareta ona, zuztean, arrapatu du Xabi Garitz, eta huts. Orzak errestuen, klabie da, buruz gain pasetie bestie, baina bebai paretera heldute. Paretera espasaltzen, errebotien pelotiek asko urtetzen dago, eta aukeri emotetza aurkari xai errebotetik tanto amaitzeko kasu honetan modu. Marandika, sake ona. Eragindu pilotak frontisa ikutu duenean. Errebesez, errebotera, Erkiagak. Bote handia eragin nahian, tanto. Bai, horrelengo, aritze zabalera modu egin dau, nik uste dut pentsate bala eskerpar eta hobi bala lehengo, eta horre ez da june barrure zuzenien, ezik eta pur bate dudan junda eta kotxan mandukoraik eltzeko. Marandikaren sakea, laburragoa aurrekoa baino. Errebotearen zai. Aso, tokaldi egin nahi izan duen, baina ere burua saldo egin du azkenean, eta ez du akorri galdu. Erkiagak lehen da biziko alduteko, baina jendearen marmarra entzun dugu, tanto izango zelakoan. Bai, izan bota da behin gero, eta hor barrure inda, hor argi ikusi jazelan boti eta gero barrure indabela, ez da txarto bota, tipentzete bane geuku bai, tanto izango zela forma behiko, baina aritzen linda eta berak okatu tantu. Erkiaga. Oso laburra sakea. Bai. Gainetik pasan nahi lortu, gaiztotu gozaio pilota hori, eraman nahi izan du, baina hortxe den nahi duen egiteko, bertan utzi, tanto. Ondo Xabi hor, saietzeko postura horretatik buruz gain pasatu dago, eta gero pelotian bile, aurrera, konputxantza ganaz, eta gero barretzetik horre kantu. Sakea izan da raro, ez? Bai, oso motxatu dago, gainera oso albotik, aritzek bai badauk ez dauke postura oso goitxi beraku ezakien apur bate albora guatik ataten dago, baina bai, ez da bape gona izan hori zaki. Arandikaren sakea, gurutzatua, Erkiaga. Atera egin zaio Saskitik, 5 eta 1. Ez da gozatzen hori lehen da biziko tanto hauetan izpasterkoa. Bai, ez dugu ikusten bat partidu zartute. Estabil ere leku etoketan, kasu honetan nahiko pelota garbixe utze egin dau. Arandika. Iparetari, kanpora.
Barruan sartu izan balu tanto izango zen. Eta atxeen tartera aurretik. Berak esan daben aurre lagaitza juten apurra pelotiai kolpe bierrien eta eskerpaleta jota gero apurra beruzko joeri hartu daixen eta horreitxik gako nabarmen kanpora. Oparia eskertu du Erkiegak eta aldea jaten saiatuko da. Eskubiz, ipareta ona. Azkenen arte, azkenekin zen izango zen bere asmoa, baina behin erabaki duenean azkar egin du jokaldia. Erkiagaren sakea. Saki edabil oso motxatatu. Horra arrisko handia daka. Aritzek oraingoan ez du asmatu. Ez eta Barandikak ere. Txulara. Erki gelditu da pilota. Errebateri txatxita. Erdiak egin ditu lehen da biziko setean Xabi Barandikak. Hane? Lehen partidan galtze egokitu zaien bi pilotariak hemen ditugu Maialen, Maite. Gaur gauztak ez dira zuek nahi bezala irten. Ez, galdu hau, baina ustot partidu ikusitxe behintzet zentzazio hona zurtena partidutik, erotxin ikusi bikau bai zelako partidu izena da zefaio jauen, baina hoi momentu zeindako lan azpozik eta ustot bisok partidu hona jaule. Maite, lehenengo setean defentsan aritu zarete, bigarrengoan gozatzeko aukera gehiago izan duzu. Bai, egia esan lehenengo setean hori esan duzu moduan defentsan egon geha, uste dute ez dugula gure jokoa eman, bigarrengoan igual aukera gehiago ditugu, tantu onakin ditugu, baina azkenean beraiek lortu dute partida irabaztea, eta posik egindakoarekin, baina Hortxe izan duzu, 14 eta 13 partida ekarri egin baituzu, Maialen? Bai, ustot horre 14 piniko baina azkenin beti da pixkat zuerti izan daigun, eta hirugarren zetin dan aldapazeu, baina bat holan biparet bat kanpa jundana, da ero geu ez gari ondo komunikau, ustot horxe tantu izten dela erabaki garxe, da hortxe geuk ez dagoa zartau. Neskak, finala nola ikusten duzu, ze bikote sailkatuko da finalerako, beste finalerdian? Ikusi dugu moduan, bikote hau Elena eta Arai bikote oso gogorra dira, finalean aukera asko izango dituzte final irabazteko, baina beste semifinale gogorra izango da, beraz, aber zein kaltzen da, eta aber zein izango duten aurkari. Eskerrik asko bikote eta altxaburua, eta zorionak egindako lanagatik. Aipatu dugu, partida bukatu denean, pena dela kanpoan elitu direla, baina pozik jateko motiboa guazizkotela eta eraiek ere horixe sentitu dute partida ona egin baitute. Errebotean zazpigarrena Xabi Barandikak alde ona lortu du eta erosoago ikusten dugu bera. Bai, Saki hobeto ataraten dabil, defentzan be ondo, kasu honetan hor postauaz bigarren ez buruz nahi pasetie lortuta, konfusiantziaz ikusteo Xabi izan dute, kualitate oso ona daukesela banaka jokatzeko eta uste lehenko zetu honetan eta ikusten da biela. Zazpi eta 3 egindakoak izan dira zazpiak. Eskubiz jarri da Hormaren ondoan, errebesez Erkiaga. Xabiren eskuinka da. Ondo gelditu du Aritzek eta orain bertan gelditu da Txula jota 4 eta 7. Pelota saia asko da eta gara oso onda justo. Ia Saki apur bat hobetatatzen da Aritzek. Eskate bosgarren kuadruen dabil botie joten, hori oso aurrien da, batez banaka hor Saskire urratzen hasi dira Sakien botie.
Gehiegi errotutako pilota hori goiko koltsoira 5-7. Gorputzera torriako eta ez da ondo geratu eta horre etxik bako gora. Alderik handiena lau tantokoa izan da. Baina bira gerturatu orain Aritz Erkiaga. Errebotean Ispasterkoa, luza ederki 6-7, oso tanto azkarra Ibon. Bai, tanto bizkorrak ikusten gabiz, egiz izan, danape. Kasu honetan Xabik ez dago ez, esan dugunez, atzeko pareta horretara altzi ez da lortu, horrek pelotiek asko urteti erain dago, eta Aritzek errebotetik badakigu nolako mini itxen dago. Antorik luzeena lehen da bizikoa izango zen, erasoan Erkiaga aritu da, sakeaz baliatuta, baina ezin izan du zulorik topatu, eta azkenean Barandikak lortu du tantoa. Geroztik ikusi ditugun denak oso laburrak hau ere bai, baina berdinketa ekarri du marka gailura. Ez du asko behar, Aritz Erkiaga partida oso maldan gora zuen partida berdintzeko. Egiz izan askotan ikusi gu hasiera nahiko geldu eitzen, baina gero ja pixka pelotie bizitzen azten anin eta bere leku etopetan da benin segiduen lautanto horretako desabantaia bultien motza, batez be baliatu esan dugun errebotie igutxa bigori. Errestu da apur bate oso etxua bota edo ezintotza horrenbeste urtetan laga pelotiai errebotia. Erkiaga, bote handia egin arazi pilotari, abantailari gaurkariak izan etzezan, garri zen pilota, baina barruan sartu, bote egiten baldin badio konmeriak eta alaxe gertatu da, aurre hartu dio, Erkiagak Barandikari 8-7. Hor aurrera ondo junda, pelotien bile, baina inketara jauziako. Aire, esaten zion bere buruari. Horre, pixka gelditxu, egiz izan horre ikusiako zelan burbate gelditxuan jarraitzu izan baban ritmo bardinean aidera alduko zen eta askoz ere errezago pelotio zartzio. Aitaren batean 5 tanto egin ditu Erkiagak. Eskubiz erantzun Barandikak pelota bizitzen ari da. Xabi, bipareta, rapatuko du. Erkiaga beste, baina kanpora. Bai, ez da ondo zabaldu erain Xabik, naiz eta ikusi da bene aukera ona zala, ze Aritze barruen eduki dau. Baina ez da zabaldu erain, eta Aritze derretzeldu da, baina gero berak naitzera gunda eta asko nabarmen kanpora. Xabi pilotari azkarra dela badaki eta horregatik behar bada doitu egin nahiko zuen erremate hori eta gehiegi arriskatu. Barandikaren sake ona, oso ona. Bizia dago pilota, Bai, ja pelota bizera eta zan dagoen esaki aprobetxa hundi da, Xabik eta moduen, aldanik atzeren boti egin erain eta hori inezkero, askotan errebotera tateko aukera daukezuz kasu honetan moduen. Hori oso garrantzitsu eta banakakuen. Laburtxeagoa hau, Eskubiz erantzun dio Barandika. Ezin, 10-8, bola dakadoaz. Bai, tantu egizan, tantu motxak ikusten dabiz. Lehen 5 segidan egin ditu Erkiagak, orain 3 daramatza Xabi Barandikak. Beste 2 behar ditu partida bere alde jartzeko. Ona sakea.
Ondindora otako zuen pentsatzen ari zen eta konturatu gabe gaskitik behera ikusi du pilota jaisten. Bai, ja sartu orduko botaten pentsetan egon da. Arnasa eman dio Erkiagari eta lehen ikusi dugu zeinen arriskutsua den Ispasterkoa. Lehen da bizi, Arkaria harrapatzen saiatuko da, horretarako tanto bat behar du. Arriskatze erabaki, sakearekin eta luze batera. Barandikak ez du oraindik pasarik egin. Erkiagaren bigarren sakea. Askoz ere ontsoago atera behar izan du. Hankagelian pilota atzeratu. Barandika ematera joan da, baina ez du sartu saskian Amarna. Eta ja iotxu horre utz batzuk Xabik, nahiko garrisek. Eta ia horrek ez dutzen set hau set honetan arazutan jartzen. Bestela nahi jokuen geixa dala ikusi guain arte, baina aritz bizigotian parte, hori da, berak iotxun hor 3-4 akatzen momento garrantzitsuetan. Pilota bakarra galdu du Erkiagak 3. Barandikak. Aritzen sakea. Xabi. Aukera hor. Nagusitzen hasteko Barandikak tanto zuzenean. 11. Eta arriskatu egin dezake orain sakearekin. Bai, bat sake bat geratzako pasa bat, arriskatu egin luke. Baloak azkena izan daiteken sakearen atarian. Dena alde du Barandikak, aterako da eta aukeraren bat izan dezake. Erkiagak baina gehiegi etxidu errebotea eta 12. Xabi Barandikak egin. 3 berdinketa izan ditugu, 7. 8. eta 10. bat egin dute, baina lehen da biziko helburua lortu du Gernika Lumokoa. Xabi, 12 eta 10 nagusitu zara, aurretik hasi zara, aldetxo batekin, gero boladaka joan zarete, eta amaieran huts batzuk tarteko, baina asmatu duzu. Bai, peloti oso bizi dau, da, bueno, bizok uste gauzela hor saki aprobetxetan. Nik fallo tonto batzuk egintaz, nik uste horregaitxik eurbildu aztela horren beste. Ba, bueno, bigarren zeta hori nio luzia. Bigarren zeta nolakoa aurre ikusten duzu? Oso luzia, peloti ja oso bizi dau. Así que, bueno, aia gitxien erratzen danak horrek irasko du. Zorte hon. Eskerrik asko. Zenbakiek zer utzi digute, hauxe. 11 tanto egin dituela Xabi Barandikak eta 7 Aritz Erkiagak. Galdutako gehiago Gernikakoak 3, Ispasterkoak bat, baina hala ere 12 bera iritsi da. Lotez 26 Erkiagak, Aire 8, 35 eta 9 urrenez urren Barandikak, 44 pilotakada jo dituzte, baina puntu nagusia Barandikarentzat. Eta datorren astean zer? Datorren astean beste 2 partida izango ditugu. Bat emakumeena eta bestea buruz buru gizonezkoena. Oh my gosh. Oh my gosh. Easy, easy. Hold it down, hold it down. Oh my gosh. Hortxe iragarri dizkizuegu, datorren asteko partidak. Lehen da bizi gaurkoa bezalaxe
neskak, binaka, eta ondoren Olaran eta Johan Sorozabal. Helburua finalerako txartela lortzea izango dute. 21 minutu igaro dira. Partida jokatzen hasi direnetik. Azkeneko 13 minutuetan atxeden hartzeko denbora izan dute pilotariek eta fisiko aldetik Ibon, ez dut uste arazorik izango dutenek partea orain arte oso azkara izan baita. Bai, egiz esan orain arte ez da ikusi tanto luzerik eta holan jarraitzen badau fisikoek ez daukiko zer ikusirik ez. Barandikak zaki ebera dauke, aprobetxon bidau hasieran tantotaka bat itxie, haritze esan dugunez, beti da arriskutzue, edozi momentutan aldatetzu partidua eta lehenengo zeta hau irabazitxe oso garrantzitzu da xabintzako, batez be hasiera hau topera urtetie eta bere aukerak akatzik egin barik, bere aukerak aprobetxetik. Pilota bizitu da eta sakatzailearentzat abantaila da hori. Lehen da bizikoa Xabik aterako du bigarren set honetan. Hasi da bigarrena. Ederki gurutzatu eta atzeratutakoa. Anto Erkiagak baztertu egin zaio Barandikari. Bai, esker paretien jarri ditza, eta oso zaila jarritza bai. Eta berarekin, ari dira biak. Lehen da biziko jokoa baino gehiago atzeratzen duen sakea Erkiagak. Ezin, bana. Bai, Xabi horre ondo da jokatzen. Errestuen badaki paseta juten bada esan dugune. Bada paretera altzen oso aukerako perlotie motetzalaritzei eta 10 kuadrora esker paretien bota, bera bota deixela paretera. Barandikaren sakeak luzeagoak dira, Erkiagaren baino oso ona, bai, pelota noa sartu duen eta bai, jarri duen gero. Bai, oso nahikue indaue pelotia sartzen be, egiz esan, baina ez hori bakarrik, gero heldu da nor eta gero gainera esker paretien kokatu. Saskitik ez ateratzea oso zara. Horre huelti edo motza ez dakit horre lege dixan barrue egin ete dauen, baina bueno, meritxu ekido. Ontzat eman dute hemengo epaileek. Biparet hori oso ona. 3-1. Julio Gerreka Etxebarria, Txeber eta Goran Bilelich dira. Lehenengo astean, zein aste honetan epaile lanetara etorritakoak. Lehen zatean 3-1 Barandik aurreratu da, bigarrenean 3-1 Ispasterkoa. Azpetik orain Aritzek, Xabiri aukerako hartzi dio, agintzen az dadin. Ona, barrura, azkarra, 4-1. Bai, hor Xabi pasau inda eskumiaz. Txaka bota bierrien oso goixen jodau paretien eta asko eten dauda Aritzek
10 irabazi du Barandikak lehen da bizikoa. 4-1 aurretik Erkiaga bigarrenean. Rebotean pilota. Aurrera egin, baina ez da iritsi. Jauzi egin da Erkiaga 2-4. Bai, ez ban, era pentsa dago entrega hau enbiotzala erreboti ez, nahiko behartute errebotea dago xabi, baina bote handixe eraiotza eta zugixen laga dago. Hirugarren tantoaren bila Barandika. Horretaki gutxi zuen. Zer egingo du Xabik, atzera. Beste aukera bat. Gehiegi. Metro bateko kerra izan du bipareta. Bai. Bai, lehenko antzerako hor bez ez dutza kolpe. Baga, iotza posturien bukatu biherrien berut zapur bat zuten lagatza eta horrek eraitza eskerpare eta joda momentuen gora pelotiek gora jun eta nabarmen kanpora. Horrek akatzak ezin dutxu inez. Ego dauz ez berrei. Lau pilota galdu ditu Barandikak bakarra Erkiagak, baina markagailu nagusian aldea Gernikarrak du. Lehen da bizikoa berak irabazi baitu. Barandikaren errestua errebotera. Ederra. Erkiagaren errebesa. 6-2. Aurretik dengo da. Atxeden aldira, ne? Bai eta armaietan Ramiro Rodríguez daukagu gurekin, Uruguaiko kontsul nagusia, Cónsul General de Uruguay. Ramiro Rodríguez, Gabón, buenas noches. Hola, buenas noches, ¿qué tal? ¿Habías oído hablar de Jayalay o de este deporte alguna vez? Bueno, francamente de nombre, pero nunca lo había visto y nunca había tenido la posibilidad de tenerlo tan cerca, compartir esta linda experiencia aquí con todos ustedes aquí en Durango. ¿Y qué te ha parecido? Bueno, alucinante, verdaderamente admirable el esfuerzo físico que hacen, sobre todo los chicos aquí en singles, así que espectacular, envidiable además, por otra parte. Ramiro, habéis venido de visita institucional. Es así, efectivamente, acompañado aquí con nuestro cónsul en Bilbao. Vinimos a hacer una visita a Durango, a la alcaldesa y al pueblo de Durango, que es muy importante para mi ciudad capital, para Montevideo y para Uruguay. Y un plan que no olvidaréis. Sin duda, un día fantástico aquí en Durango, con visita a la alcaldesa, a la corporación, recorrida por el casco histórico y para coronar el día con este partido. Espectacular el día. Ramiro, pues que sigáis disfrutando. Bueno, muchísimas gracias. Eskerrik asko. Okerrez banaiz, Inigo eta Ibon urrengo urtean Argentinan izango da mundiala eta Uruguai aldean ari omen dira frontoi bat, pilotaleku bat eraberritzen edo eraberritzeko asmotan Kolonia del Sacramenton eta 3.000 lagunentzako Tokioa omen zuen 1980 inguruan itxi omen zituen ateak eta polita izango litzateke ura berriro ere ateak zabalduta ikustea. Beharko dugu. 1970an okerrezpanago antolatu zuten munduko txapelketa Montevideon indar handia izan zuen garai hartan pilotak han eta ura berreskuratzen saiatzen ere dira azken urtetan, baina behin mailako pilotaririk ez da aspaldi atera herrialde hartatik. Bi paretaz egin du hirugarren tantoa Barandikak eta sakea berreskuratu. Bai, sake oso kaskarra aritzek, motx eta zabalera bere buru saldu dago hor, Xabik preso hartu dugu eta asko arriskau barik armadiko botata tantua. Estabile, zaki egiz esan aritz gaurko honetan oso kaskarrik izan. Barandika asko zere gehiago hortokirik baldu ez. Eraman du, baina ezinezkoa zen, gelditu zaion toki horretan. Legezko horrezko egiten.
Gaio du. Eta Xeber epaileak ez du zalantzarik izan. 4-6. Dipaketa, harrapatu Aritzek, hori eraman, ez zuen uste eta tanto. Lo gelditu da Aritz. Bai. Ez ban petzetan heldu iban Xabi, baina baki guenka bizkorra hau zela, eta izan rebota oso zaila erun dau, eta jokoz kanpo hartu da guztiz. Ez zuen uste eramango zuenik eta gelditu eginda, begira. Berdintzeko aukera. Arandika, goxo, Seina. Etena den ondoren, 4 kanto, bat bestearen atzetik egin ditu Arandikak eta markagailuan bat egin dute. Erkiaga, horka utziko du oreka markagailuan. Erkiaga. Eta gogorra atzera. Barrura Erkiagak, tanto. Eta 13 minutuko Vaya regalo. Dugu orain arte. Enda hogeita 11 pilotaka da. Ez hori bera, bebaki horrek akatzak esan dago, erregalorik paririk ezin da belain, eta hortxe da, diferentixia, bestelan jokuen geixa izaten da Xabi, bai Izakien, bai errestuen, danien, baina ezberdintasun hor da, Aritze biziki goteko arrazoi hor daut. 5 pilota galdu dituela, 5 pilota errez. Atzera egin beharko du, Barandika botea handia baitu pilota horrek. Harrapatuko du, Aritzek, aukerakoa, baina gehiagi jetxi, eta Markariari lehengo paria itzuli egin dio. Bai, egiz izan. Oso behien gaina, ez dugu. Tur baten gaineta eramu da, baina oso ganora bitxia esango neban, partida dela. Bana egin dute, hauxe da bigarren berdinketa. Bigarren joko honetan. Barandika txikitzera joan da, baina atera egingo da rebotetik. Altura handia eman da rebotea, Barruran. Abiadura ondixe erun dago eta aprobetxain dago Aritzek hori. Ondo kokatute egon da eta abiadura hori aprobetxate buruz gaine paseti edortu. Sakearekin ez da asmatzen ari Espasterkoa. Sartu duen pilotu hori hankageldian. Durangoko Esturduko pilota zalen marra eragin du. Oso doktore.
Plastizidade ikaragarri izan du. Tanto izan da gainera, hurrengo pilotaka da. Bederatzi eta zazpi. Pilota apurtu egin da nunbait. Eta beste bat ateratzeko asmoz. Jodu Aritzek. Lehen beste bat atera dute, baina gura bazterrean utziko duela ematen du Erkiagak. Ea, zer gertatzen den orain? Bai, peloti bajotxo da, aldatu itxen da, oin Xabi gadibidez errebesaz errestau, buruz gaintasetara, zaki da garrantzitzu da luziatatik. Ondo gerturatu du, zazpiko marrara sakea, Erkiagak. Gora. Oso gora. 8 eta 9. Patrikan sartu pilota Barandikak, baina ikusi nahi du. Zer dagoen saskian eta beste den bat agian. Nahiago komeniote zaio. Bere bizixe komeniako Aritzek badaki peloti atzeratzen errebesez. Eta buruz gaine pasaten botza arazuk jarri aldotza zakerrestuen eta igual saiatuko da pelota bizixe bat aten zake luzia atateko. Ardina. Lehengo pilotarekin. Erkiagak plazaratu duenarekin jokatuko dute. Hurrengo tantoa behinik behin. Berdinketaren bila Barandika. Errebotean errestoa, bertan gelditu da, 10 eta 8. Bai, pelota horrek irten endiban, baina eskapadi hartu dugu eta geratu inda guztiz. Lehen da biziko jokoan 10 tanto egin ditu Erkiagak. Besteen beste bigarrenean oraingoz. Aukera badu. Berak irabazi eta hirugarrenean gauzak erabakitzeko, baina lehen akatsik egin ez badu. Orain egiten ari da beste 3 pilota galdu ditu. Bai, oin azkeneko tantutan ikusitzez hor pari batzuk. Pilotak behera egin du. Eta lehen Barandikaren kalterako izan baldin bada, orain Aritzen kalterako. Barandika. Txulara. Xabi. Berriz Gernikarra. Dejada hori harrapatuko aldu ez. Ondo botatakoa. Bai. Amarna. Bai, kasu honetan ondo Xabi. Agintze jarri da, txakera bota da, Aritzek erun ditza, da horazko momentuen. Xabi, Aritze segiduen urten da, baina alanda guzti ez da heldu, ondo botata, ondo dago. 18 tanto Barandikak. 15 Erkiagak. Lehen beriziko jokoan ere 10ean egin dute bat. Azken bi tantoak
Barandikarenak izan dira. Erkiaga. Arresto ona. Hora. Amaika garrena, Aritz Erkiagarentzat. Aukera izango ditu Aritzek. Sei pilota galdu ditu Xabik, lau Aritzek. Ondo atzeratutako sakea. Erkiaga, bipareta hori harrapatuko du, erraz gainera Barandikak. Atzean bihurritu egin nahi. Ezin, Erkiagak, akatsa aurreko izan da. Bai, sorpresan albotik pentsa dugu gehitxua zabalduko zala, eskapadi hartute horma bikue, baina ez da bat zabaldu, erretzeldu da Xabi, da ondo. Eta Xabik azkeneko sak eraltzen da pasaik egin barik, arriskado niko luke aprobetxetan zakia. Partidako azken kantuaren bila Barandika, partida luzatu nahian, Aritz Erkiaga. Erresto errebesez, Aritzek. Eskuiz, Aritzek, mandio. Aukera bai Barandikak erreboteatzeko, baina nahi dena egiteko modukoa. Tanta Erkiagak berak eta luzapenera joango gara 12 eta 11. Aritzek zer esaten dion honen burua mendiarazi. Aritz, zeta, denetik izan du. Bai, bigarrez eta hobeto za. Hirugarren desastres pautetxen pozik etxean naiz eta galdu. Berak ere oparitxo batzuk eman dizkizu tarteka. Bai, banaka gatsa jogatzi, ezta. Hemen dana kontabide norbere igerritxeku, bestik erregalautakuk eta dana kontabide. Hirugarrenean zer egin behar da Aritz irabazteko? Uste, oin eskapadi dugu pelotiek, kontu zibili, eskumia saltzea botate mazu urten ditzen dau, rebesaz emote matzuzu eskapadi dugu, azte izin bian. Zorteon Aritz. Eskerrik asko. Jakingo du bai ondo Ispastergoak zer egin behar den irabazteko, zer aldatu behar duen. Hoxe esatera, juna Aritzek ezpak iztaki zine dakixen. Emeretzitan egin ditu Barandikak 16, Erkiagak galdutakoak berriz, 6 Gernikarrak, 4 Ispasterkoak. Hiru ordula orden berehala beteko dira jokatzen hasi direnetik. 85 pilotaka da Barandikak, 83 Erkiagak. 12 eta 10 amaitu da lehen da bizikoa. 12 eta 11 are eta estuagoa izan da bigarrena eta ostera hemendik aurrera jokatuko denak balioko du. Eta binaka Ibon, estadistikak ez da euskat eskura, baina hirugarren seta jokatu behar izan dutenean, Aritzen datuak ikaragarri onak dira. Bai, Aritzek konfiantza asko duken pelotarixe da. Hirugarren seta askotan ikusi dugu, askotan ikusi dugu, gitxitxik gora juten, partidu aurrera junala hau batzen, eta azkenengo set horretan beste magisa badauke. Eta oine Barandikai esan biogu, gauza nahiko zain jarriako zela hirugarren set honetan. Kantxan dira bi pilotariak, eta zozketak erabakiko du. Sakea nori egokitu. Duela bi urte elkarren aurka finala jokatu zutenean, etzen hirugarren setik egon, Erkiagak 2 setetan hartu zuen mendean Barandika eta 13an eta 12 tantoan utzi zuen. Gaur bestelako kontuak ditugu. Gaur bostera gehien egiten dituenak, 5 egiten dituenak, lortuko du finalerako txartera.
buruari bueltaka ibiliko da Barandika. Esku izan duela, baina hori ahaztu eta buru belarri hemendik aurrerakoan zentratu beharko du. Txaloak Erkiagarentzat, hasi da Kitarako seta. Sake ona. Bera egin dio pilotak eta tanto. Bai, nabarmen egin da bera. Eta oso zaila jarriako bai. Baixua da horrelako pilotak sartzen, baina etzen bat ere erraza. Ea, sakeari etekina ateratzen dion Xabi Barandikak. Ona hau ere. Barrura, iritsi da Aritz. Baina altura gutxi eman dio. Bertan gelditu da. Lan, bukatu du bigarrena Barandikak. Horra Aritzek pasetako aukeri ukide horre bezaz, da oso beti bota dau, eta hortxe motza Xabi aukerie, gero oso ondo bota dau, egiz izan, estila perfektue, baina, bueno, aldeko hasi da Barandika lehenengo, ez empateko zetau. Beste 3 tanto behar ditu. Harri zen, baina badekotzat eman dute. Eskubiz errebotera pilota Xabik. Aritz. Ondo. Bestela bateko errebotea izan da, indar gutxiagorekin, altura gehiagorekin, eta erabakigarria izan da, lehen beriziko tantoa eskuratzeko. Askotan eragingarria izaten da indar gutxiagorekin, baina zentzu gehiagorekin, norabide gehiagorekin. Tartzia, bai. Batez be pelotie bizitzen doien ala. Erkiagaren sakea. Biak Eskubiz. Ozta eraman izan du. Errebotea Barandikak. Hori gelditu egin da. Erkiagaren tantoa bina. Eta azkenengo set honetan ikusitza usakerik ondenak Aritzeri. Bai. Partidu guzti daue txarto ataraten, baina egiz izan izenpateko set honetako sake bisek oso ondo ataratako. Oraingoa 3. izango du. Asa izan da. Arriskatzeko unea zela pentsatu izango zuen. Eta orain badaki, hemendik aurrera ezingo duela luze sakatu. Zuzenean falta adieraziko baitio epaileak. Aztertu egin dio Barandika. Ipaleta oso ona. 3 eta 2, 3 jarraian egin ditu Erkiagak. Horronda aprobetxa dago, errestu nahiko zabalera bota dago Xabik eta horre maixu bada Aritz eta erakuti dago kasu honetan dugu. Lehen da bizi ematen zuen Eskubiz sartzeko asmoa zuela. Bai.
baina ikusi du errebotearen ondoren ere min egiteko modua geldituko zitzaiola eta bigarren aukera hori baliatu du. Hain gustoko duen jokaldiari egiteko albotik bi pareta. Lehen tanto gehiago zituen eginak aurkariak, baina harrapatzear da, meretzi ditu orain Erkiagak, bat gehiago Barandikak. Mutilen buruzburuko final aurrekoa bukatzear. Bi behar ditu Aritzek, 3 Xabik. Naiz eta bi eta huts aurretik hasi den Gernikarra. Aritzek aipatu du, baina berdindu duela eta hirugarrena galdu ezkero ere gustora joango dela etxera, baina nik behintzat ez dio sinestu. Horri Aritze kutxilluaz dau agintu bitxartien, dana mongo dau dizepateko ez eta bire bazte. Erkiagaren sakea. Arroa. Barandika. Behera egin dio. Ondo sartu du botela esker Aritzek. Barandika errebeset. Bipareta, tanto. Ondo Xabi hor. Ondo markaltek jakin dago intuidu dago esan Aritzek barrure jongo zala defenditza errebotie eta horma behikue bota dago errebotien oso ondo. Hogeita bat tanto egindako meretzi Erkiagak erdintzen baldin badu irabazi duen seinale litzateke, baina ez dio Barandikak erraztasunik eman nahi. Sakea gainera bere baitan. Barandika aire zerrapatu Erkiagak eta bere hasiko da gintzen, ez du txularik erpatu, baina beste aukera bat izan dezake hor. Eiku inda. Barandika. Bihurritu eginda pilota hori, bihurritu eginda lau eta hildu Barandika aurretik. Egiga, errebesez garri nahi zuen, baina azkenean eskubia erabili du eta zalantza ere egin du. Barandikaren azken sakea. Balekoa bukatu da. Xabi Barandika izango da 15 egun barru hemen bertan jokatuko duten buruz-buruko finalean. Pozik ez da zerrenda luzea Aritz Erkiagari azken urtetan irabazitako pilotarien zerrenda eta ohore bat izango da berarentzat hori gauzatzea, ne? Xabi, Barandikak Erkiaga mendean hartu du. Arraro egiten duz da. Esan eban aukera dekotezela ondo jolazte eban. Nik uste dut ez bera ez ni eskale lagun gaur gure maia nik uste dut. Azkena hirugarren zetan iralde josi da. Xabi, lehenbizikoa poltsikoratu duzu, bigarrengoan ere agian askotan jokoa nagusi izan zara, baina bere alde erori da. Bai, hori, azkenien bakarkakoan faioak itxen bat zen konden itxizara, eta nik uste dut bastante sendo gonaz momentu batxutan, baina gero faio tontoak egintaz. Eta hori, nik uste dut ez berak ez nik aurrezto gulamon gure maien nik uste dut politxo gai alizen zala dizen partidekor. Hirugarren setean, aurretik jarri zara, bera irauli egin du momentu horretan markagailua, baina berriro ere aldageletara joan eta gero burua hotz kantxeratu zara. Bai, saiatu natze, astuten dana, hirugarren setari ez tala da nire buru apurtxu bat horre moldietan. Egize da, bi utxasinaz, gero buelti emoste, saki dekona da, eta lortu dut, ez da, azken nien buelti emoti nipe. Xabi, lesioa gogorra izan zen, unen latzak pasa izan dituzu, Winterra ez da nahi bezala joan nagian, baina final bat duzu eta hortxe txapel bat eskuratuko aukera. Bai, oso posik egizan, ja lasterre urte beten gote kantxan hauenetik,
Eta oso pozik, urtie oso harin paseazte, ez tekote inungo minik, segitxi holan, tomamos madera purtsu bat, eta oso pozik finalin egotiarren. Azkena, Johan, Olaran, datorren astean ikusiko ditugu hementxe buruz buru, nor nahi zenuke edo nor ez zenuke nahi finalean? Bueno, azken irabazten duena da, hobeto jolaste duelako, ez da ardurek izan. Olaran oso ondo ikusi noan lengunien badakit singli ondo jolasten duela, Johan azken txapeldune da, así que bueno, partidu politxe da la usteot, nik finalintxan gotxatia. Zorionak eta gozatu, Xabi. Eskerrik asko. Partida luzea, gogorra, behar bada dizira pixka falta izan zaio, berak esan duen moduan. Hobeto badakite jokatzen, bai batak zen besteak, baina hobeto jokatzeko aukera. Xabik, bi aste barru izango du finalean, 23 tanto egin ditu Barandikak, Erkiagak 19, 5 pilota galdu, Aritzek eta 6 Barandikak. Sakez 3 tanto garaileak, bat Erkiagak. Biparetaz 2 tanto Aritzek. Dejadaz 2 Xabik, bat ikusgarri izan da oso. Errebotean 3 tanto Eizpasterkoak, 5 Gernikarrak. Errebotean 9 eta 8 urrenez urren. Errestoan 2 Erkiagak, bat Barandikak. Atzean 2 eta 4 ehun pilotaka da Erkiagak, 102 Barandikak. 44 minutu eta 19 segundo iraundu buruz buruko lehen da biziko final aurrekoak. 10 eta 12, 12 eta 11 eta 3 eta 5 finalean Xabi Barandika, Johan Sorozabal edo Olaran izango du aurrez aurre datorren asteko partida jokatu eta gero jakingo dugu, eta emakumeetan badakizue gaurko partida favoritoek irabazi dutela, iaz final nagusia galdu zuten 2 pilotariek. Aritz Erkiaga badator eta bere hitzekin agurtuko dugu gaurko emanaldia, Ane. Lehen esan digu, berak galduta ere pozik joango zela etxera, ez dakitala den Aritz? Bai, bueno, dator pasaran urtin baino poso, bai, ez da? Ez zen zaila, Hori begixe da. 3. setean, dena eman duzue, markagailua irauli ere egin duzu, baina Barandikarentzat Barandikak irabazi du. Bai, oso ondo jokatu da, ez da? Meritxu itzela dugu gainera bere zestiestan batea jokatzie, eta zebez, ez dut uste oso txarto jokatu tenin, faio batzu bai, baina banaka asko itxen da olako, eta hobetuko gara. Eskerrik asko, Aritz. Bale, zuei. Orain arteko 2 edizioetan finala jokatu du, lehen da bizikoa irabazi, bigarrenean azpitxapeldun izan zen, aurten ez dugu azken egunean ikusiko, baina datozen urteetan aukera gehiago izango ditu, eta malari eutxiko diola, zalantzarik ez daukagu. Eskerrik asko, Ibon, urren arte. Eskerrik asko, Ane. Zuri, Inigo. Itzordua, datorren igandean, datorren astelenean, ordu berean, Durangoko Ezkurdi pilotalekuan, Women Winter Series lehen da bizi, emakumeak binaka, eta ondoren gizonezkoak banaka. Datorren astelen arte, ondo izan.